Mikel eta Eneko, ointxe bertan, zeate bertsoa farin, mailan gainen zeaten bi eulik hortxe, jarri zeaten mailan gainen, eta horra izaten behira mira, zanata inez, pixkatu ez dago ez, eta hori, abertze panorama ikusten duzuen hortika. Mandeulizar bat etzan da, nere ondoan bazan da, gaurko egunan eri joan zait, 3 hori apurtan da. Enekoi beira, aibala luzea eta argala, berai begira usten liztor asiatikoa zala. Flipatzen, ez baidu bate pintatzen, aizak listorra eneok baino, nik bazekiat pikatzen. Ta Mikel dauka aurrean, zenbat kantu hots aldean, gure gotxa ateratzen du erredion bakoitzea. Bat hango barra ondoan, aho zabalka zehoan, bihar goizean esnauko neok, usarralderen ahoan. Ahoa zabaltzen berdin, zaburuari eragin, gaur nahi dezuna intzazu baina, hau txapelketan ez egin. Horren kopeta ondoan, ipini nahi nuke doan, baino eskuak inakatuko nau, zorria naizera doan. Naizaban plan biribila ederra eskoa bombilan, ni komunera noa eneko jateko pixkaten bila. Bale, aratz eta odei, zuek zeate gaur gure afaria prestatu duen bi sukaldain. Orduan, hoxe, atzo ibilizinaten, erosketa dana egiten, dana txukun jartzen, sukaldauta zenuten, dana prest. Gaur, arratsaldeko 5, iritsitzaten soziadea, etorri zeate honuntza, sartu zeate eta aurkitu dituzue kantuelak, utxik eta zikinak. Así que hortxe hasitzeate kinielan, barantza egiten, agertzen izan da lapurtuna o erruduna bila. Ona etorri lapiko gutxi, hori ezote da burla, gauza deintzat esan daiteke, goxoa prestaudegula. Goxoa zegola iruditzen zait garelako elitea, baina espero dut janduen horrek digestioa ez egitea.
lapikok zien handiak, iadne tamainakoak, bielbi haundi badaritz bueltan, listorra dinakoak. Listorrak ere ibili dira, antzadan ez janan bila. Esaten izun bota behartziela beste 12 gindila. Hau egin dona gaztea behar do, ez aldirudi trantzea, nigo padiet aste bete bat, kakainde pasatzea. Nik ere ala opa diet, bai pentsatzen baiten horrela. Ukorren beste lan egin da gero putakumeak direla. Eta zeharka beidatu dio, legorretarrari ondo. Ia banakin dudatzen dia, ez hitzen bai izango. Benga onartzeiak nizaneon, zegoan dena borobila. Eta faltatan egongo dituk 7 sagardo botila. Bale, Aratz eta Mikel lehenengo, eta Odei eta Eneko gero. Así que hoxe libre, 3 minutu denbora uzteituet pentsatzeko anentuen dañoa eta hori, eta kantu nasteko jarriko dugu martxan erlojuan. Aratz magisteritzakin larai, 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 magisteritzakin. Hortxe gabiltza Mikel gerriko glasata, ikasten hasi gea garaie pasata, larai, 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 garaie pasata. Gaitasunak dituzu eta ez dira bromak, gaizki domatuak dira, geodomatzen onak, larai, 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 geodomatzen onak. Hortxe emango zendun Aratzen pistea, nere doaia izan da kontra egitea, larai, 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 kontra egitea. Zure aurrak leudeke panorama earren, bertsoa eman ezkeroan mate beharren, larai, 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 amate beharren. Ni piniko naute bertsoak abesten, ezan naute jarriko errerak usten, larai, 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 errerak usten. Nola Kristo joan zera legazpira, ustez Goierri ere ja ez tantokira, larai, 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 ja ez tantokira. Goierri izango da kauen la puñeta, urretxutik pasabe joaten naiz eta, larai, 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 joaten naiz eta. Gabirik pozik dauden maiz ez da jakiten, ondo dabiltza baina aldutenen irten, larai, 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 aldutenen irten. Irtetzea diozu gutxi gora bera, ormaiztera joatea, ote da aukera, larai, larai,
larai, larai, larai, larai, ote daukera. Ba, hor maiztegi berez naiz eztan earra, Gabiriren aldean ez da intxarra, larai, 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 ez da intxarra. Horregatik ez gera ipiniko gorri, premie badezu eta zuek etorri, larai, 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 eta zuek etorri. 1,90 jabe aspalditik nago, esan deken hortaz seguro alago, ni beti egoneok ibaino gorago, ibaino gorago. Egia esateko dago agerian, ni 93 neok nere alderdian, baino altuagoago arropuzkerian, arropuzkerian. Ni baina parra naizta, hau berriz sola, arrokeria ere sobrantean dola, ikusten da pixka bat notatzen zaiola, notatzen zaiola. Pentsatzen hasia naiz auskalo, auskalo, pentsatzen dete gongo dela hau betilo, 1,90 eta 60 kilo, 60 kilo. Bai izan ere bizineok irakiten, etxetio bostetan oineok ni irten, horregatik geneok apuntauko crossfiten, apuntau crossfiten. Baina bertso kantari hemen ari zera, ta gainera etorri ederki jatera, aizu etzera etorri pena ematera, pena ematera. Hau crossfiten maisu da, hor nere pari da, antxe goten zaie ikasleik begira, lanen nekaubekoak annekatzen dira, annekatzen dira. Enau irakaslea, nineok koatxa, ta hori oroitzeko badet esperantza, ta beti agintzea ez da hain erraza, ez da hain erraza. Ta probatze omen du izardian patxa, kopetea plaien da jartzen da koatxa, ikaztegietatio hartzen da kikatxa. Bauzkau erantzunak eta buruz buruko aurrengo fasen kantatuko dutenak Aratz eta Eneko izango zen.